azkenean kolore zarete. Kolore. Bai, hasten dira elkarrizketan beran, olatuen moduan, hor joan etorrian, eta hortxe gutxi gora. Hau da, zuen marraztu duzun azkeneko irudia. Bai. Ezta, ikusten da hor, koloreak baldin bagara, nahiko koloretxua geratu zaigula gaur saioa. Bai, azken finean, badago alde bat, hitz konkretu batean zentratzen ezenan margotzen dudanean, edo zuzenekotan, azkenean autu bat egin behar duzu, eta zu gonbidatuekin hitz egiten zeunden bitartean, nolabaiteko elkarrizketa bada noski, baina elkarrizketa bisuala nik ere ikusten dut, eta zuen ideiak eta hitzak horrazten dira, korapilatzen, eta gutxi gora bera autu bat bada ere, margotu dudan guztia, plato honetan gaur gertatu da. Guri gezurra irudituko zaiguna arren. Zuk nolabait ere egin duzu Platonen paisaia amarraztu. Bertan ze osagai eta dauden, eta hortarako behar da azaldu behar dugu tramankuloiek, ikusleek ikusi dituzten tramankuloiek zer diren. Bai, azken finean, irude teknologia erabiltzen dut, eta programa hau baliatzeko mando hauek behar dira, eta kaskoak. Kaskoekin, nolabaiteko ingurune beltz batean hasten dut paisaia, eta egia esan, beltzean nagoenean, eta zuek ikusten ez zaitu duztedanean, zuen koloreak are eta biziago agertzen dira nire sinestesian. Eta orduan, beltz horren gainean, hauek dira balientzo hori kolorez janzteko zatiak. Nolabait ere ezkerreko mandoarekin, ikusi duzen ez betere, kanpoan aire librean margotzen dabilen margolari batek badu paleta bat koloreekin, eta pintzelekin, ordenik hemengo aldean baditut koloreak hautatzeko gaitasuna, eta hau litzateke eskuinekoa zuzenean pintzela. Gero esaten dute, emakumeek ez duzuela bi gauza batea egiten, gezurra dela hori, baina zuk bi ez, zuk 4, 10 eta 15 egiten dituzu. Entzun, ikusi, sakatu botoia, kolorea aldatu, mugitu, eta hori dena ikusten dugu, zeiruditan, oraintxe bukaerakoa denez dardarka hor geratu da zure irudia, baina gero saioan zehar, bai ikusten genuela, zure erreliebea, zure silueta, zure betaurrekoen arrasto hori nola atzematen zen hor, beltasun hortan, igertzen zen zu non zen biltzan, ezta? Bai, egia esan, hautaketa bada, eta gauza haunitz aldi berean eskatzen dit egitea, azken finean, hainbeste kolore, hau behar bada haunitz, kolore haunitz, biritzen zaizte, baina eskenik ikusten dituz gehiago. Eta, karo, hautaketa bat egin, zer fijatu, batean ikusten duzu erre bat superpollita, eta gero, derrepente, erantzunean, agertzen da, beste kolore bat. Hemen ikusten ari gara adibidez, Mikel Alvarezi egin diogun elkarrizketa. Hau da, ikusten da hemen lasaixago gaudela, bio gaudelako, kontu kontari, bio gere jari handiokoak, ez dakit horrek ere errezten dizun edo zaildu. Eman dituzten, bertze gauza garrantzitsu, egia esan, azteko modu bat izan da, hasi naiz Euskaliarantz, baina, gero hasi zatu unibertsua dat, eta honat, eta ni hor nintzen gehiago, nahi nuen gehiago, baina, horraino iritsi naiz. Izan ere ez dizugu, lan erresa jarriz, jakin da, Euskalian bertan ere, ertz asko, harimutur asko zituen gaiak, eta horiek ere aipatzerakoan, hor ikusten da ez, batzetik forma bera, eta gero mugimendua ere. Bai, badira, nik areta gehiago mugimenduan ikusten ditut, baina baditut pintzel batzuk aplikazionetan non mugimendua bera nolabait badaukaten. Orduan, mugimendua honiz dagoen momentutan horiek hautatzen ditut, eta hori da mugimendua gero. Baita ere, posiblea da forma bat, azken finean, bidean marrazten baduzu, badituzu ahalmen batzuk tresnari dagokionez, baina hemen margotzen dituzuen gauza guztiak zure inguruan daude. Eta horiek hartzea, mugitzea, eta badu bere gauza. Egia da, zaila bada ere, saiatuko naiz esplikatzen, ni denbora guztietan banagoela horrelako forme zinguratuta, baita orain ere. Gustatzen zait azpimarratzea, zen jendeak pentsatzen du sinestesikoan izela bakarrik margotzen dudanean. Ez da, orain on eta orain off. Botoia, bai, ordenagailua piztuta itzaltzeko, baina zure sinestesiak ez dauka botoirik. Hori da, orduan, nik beti erraten dut, margotzen dut ikusten dutena, baina ezin dut margotu ikusten duten guztia. Ez da posible, eta batzutan bai margotzen dut, denboraneko errealean bezala, une batzutan pintzelak justo bada, elkarrizketan sortatzen ari den mugimenduekin,
baina beste batzutan gertatzen dena da, ikusten dut, zuek sortu duzuen halako paisaia bat edo halako testura batzuk, eta horiek jaso, eta saiatzen naiz bere ala ekartzen. Ez dela nolabait ere takigrafa bat, alegia. Hor dauden elementuak ez direla hitzak. Ez dela esaldi bat, behira, esaldi batek ditu lau hitz, lau elementu horiek dira esaldi hori. Hori imposible litzatekelako, zuk dio, denbora errealean aritzarelako. Ezin da. Bestetan egon garenean hemen, eta hitz bat edo beste erakutsi dugunean, etxean, lasaitasunean, badakazu hitz hori errepikatu, eta jasotzen duzu bere osotasunean, baino zuzenekoan, eske inguratuta nago, eta ere aprobetxatzen dut, ere partekatzeko sinesgarritasun kontu hori, ez? Batzutan jendeak espero du, hor, zein hitz dago, hor eskuinean, zein hitz hori. Edo zein naiz ni, ez? Zein da Mikel eta zein naiz ni. Bai, klaro, eta ni, obera zuek, eta taldekotasun hori referentzia. Hori zen Mikel Albarezen elkarrizketa. Eta gerora, etorri da, Txiltxogoren kantua. Zugaz. Zortea izan duzu, abestiaretzalako oso mugitua. Ze bestela dantzan, bakarren batek irudietan ikusi zaituenean, pentsatuko zuen dantzan ari zinela. Ez zinean erritmora ari, ze pentsatzeko hori bada, ez? Karo, ari da dantzan, eta odun dantzaren mugimenduarekin. Hori, ez nintzen dantzan eguneko egunean, baina bai egia da, nahi gabe eramaten zaituela. Bai. Eta, bide batez errateko arrastxarra naizela koreografiak segitzen, zeren irakasleak zaten dena, 3 pauso eskuinean musika baldin badago ezkerretara, nik ezin dute hori jarraitu. Claro, eski hori da kontua. Bai, arrastxarra naiz. Zuk bestelako referentzia daukazu. Hori da. Musika zinaldetatik datorren edo, ez? Bai, eta batzutan ere, onartu behar dut, margotzen dudana, behar badetzait gustatzen. Esan nahi dut, zintzoa saiatzen naiz izaten. Ez dut... Zure iritzia bertan ez txertatzen, ez? Zuri gustatu edo ez gustatu? Bai, edo ez dut edertzen, etortzen baldin bada forma bat modu bateko, eta kolore bat batzutan, ezain liraina, batzutan igual marroi batzek ez du hainbesteko esangura, ez dakit, marroiari jendeak marroia zu sobera txegin askotan, eta batzutan heldu da marroia heldu da, eta nik horrela heltzen diot. Eta ordan da, azkenean, argazki bat ateratzearen sensazio hori bezala, aurrean dagoena dagoela.